Babesik gabeko haurrei laguntza ematea du Gizakien Lurrak helburu nagusia, eta haurren bizi baldintzak hobetzeko laguntza zuzena ematen du. Horretarako, garapenerako kooperazio proiektuak ditugu martxan, bai Afrikan eta Hego Ameriketako herrialde askoetan. Euskadira etortzen diren haurrak bakarrik etortzen dira haien lurraldetan haien gaixotasuna sendabiderik ez daukatenean. Orduan galdetzen da hemen, posible dan hartatzea hemen, eta ja prozesua jarraitzen da, familiarrera bilatu, voluntarioak eta bar. Urtebiko umea bakarrik etorri inor ezetu barik ez ezer, eta izan apurtzu bat olan triste xamarra, baina gero ederto, moldatu zan ondo, etxeko bat izan zan, etxeko bat. Bi voluntario mota ditugu elkartean. Batzuk harrera familia direnak eta besteak ospitaleko txandak egiten dituztenak. Harrera familia ez egoteko denbora guztian 24 ordu pendiente haurrarekin. Gizakien Lurreko jentea beti da hor, eta bakarrik ez dauzelez, ondo eramaten da, Azkanean positiboa da, ze gustora gelditzen zara, oso gustora gelditzen zara egin duzun lanaz eta esperientziaz. Ze ez da lana bakarrik, Astu egiten dira gero horrek arazotxoak egon diezenak tristurak eta ospitaleko gauzak eta astu egin dira, ze gelditzen da positiboa eta oso gozoa. Behin aeroportura iristen direnean, hor zai daukate delegatua eta harrera familia. Hasieran normalki haurrak oso izututa datoz, kontutan hartu behar dugu haur gaixoak direla, gaixorik daudela, eta mundu oso desberdina aurkitzen duela, oso txikiak dira, hizkuntza desberdina da, eta hasieran oso izututa datoz. Gero egia zan, hemen aurkitzen duten maitasuna berehala jasotzen dute eta berehala egokitzen direla, hori egia da. Zezuke ikusten duzu hemen zelan etorri da umea eta gero joeten diez osatute. Eta hori da postasune da pentsatu beran ama eskuzabalik egongo dalan umea hartzeko eta hori da zoragarria.